Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez dago. Hemen ez dago euskara egindako askatasunaren aldeko. Apa herri bat mugimenduan, herri bat
romantiko jarriko gara, euskara bihotzean garen agulako. Baina, hauan ere bai, Hola, hola! Usurbildik Zubietara, eta hola Baionaraino, tipi-tapa, tipi-tapa! Ondo sano hartze ere bai, beraz, tipi-tapa, tipi-tapa! Iaia, zuek hau dantzatzen bakizu ezta? Besoak nola doaz hauek! Desagora, Tipi-tapa, tipi-tapa! Horrika! Iritsi da, hau da momentua, elkar gaitezen, berandu. Hau da momentua, eman euskara elkarri! Bagoaz, korrika! Korrika badator! Badator remenda! Modernizatza bada izan bizangoa, barrako deatatuatu nire ipurdian. Begira ezazu, big bena! Bueno, eskola txikikoak zuek, ezta? Bizi euskaraz! Hei, salto, salto! Zubietan ere! Zubietan ere! Apa! Ia, eskoa gora! Haur eskola! Eskoa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Bai, apa eskola! Lasai, oso ondo! Dira lekukoa, txukun, txalo bat beraientzako! Beraien lekotikina! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eskolako aurre eta gurasoiek, besoak alde batera eta bestera. Oso ongi egiten duzuelako. Besoak onalduak bezala. Egi dantzatzen euskararen alde, Zubietako aurre eskola hortxe, alaitasunez eta indarrez, gogotxo etorri dira. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara harinako askatasunaren aldeko